Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Egunon, arratsaldeon, iluntzeon, gabon, aneslaba. Berdin, usuerrei eta zuri ere entzule, egunon, arratsaldeon, iluntzeon eta gabon. Zer mon zaude usue, ongi? Bai, aski ongi, eta, zertan ezkutatu, aspaldiko partez, gure oiko txokora etorrita grabatzera, eroso, gustora, pozik. Bai, nire, bai. Alakoetan hori gertatzen da, ez? Oiko errutinatik edo eszenatokitatik ateratzea, eskertzen da, pozik hartzen ditugu aldaketak, baina itzulerak ere gustora hartzen dira, ez? Bai, niri behintzat alaxe gertatzen zait, baita oporren bueltan ere batzuetan, pentsa, baina ontakoan mereziki, bai. Eta pozik hemen horregatik, eta nolabait jostalari ere etorri naiz pentsan, Eta zer esan nahi du horrek? Beitu, kontua da, saioan osoki edo guztiz murgildu aurretik, gaurko solasaldia hasteko bi aukera nahi nizkizukela eman, aukeran, bi galdera moduko dira. Eta horixe, nahi dut zuk aukeratzea zeinekin hasi. Hasieran pentsatut galdetuko zenidala eatzen nahiago nuen lehenik albiste ona ematea eta gero albiste txarra edo aldrebes, baina beste zerbait da, ez? Bai, ez dut alakorik buruan, ez zaitu kurritu balakorik, beste zerbait da eta gainera sinpleagoa da, askoz. Sinpleagoa misteriorik gabea. Aipatu nahi dizudan horretara ailegatzeko bi bide dira. Hori da kontua. Eta zera, Ane, kontua hau da. Zer nahiago duzu orain egin, irudi bat deskribatu, nik emanen nizuken irudi bat deskribatu, edo galdera bati erantzun. Kopuru bat, eman beharko didazu galdera horretan, Galdera edo irudia. Bale, beraz, nik irudi bat deskribatu, emanen nizuken bat. Ados, edo kopuru bat, eman. Edo nik buruan dudan galdera bat eginen dizut, eta zuk erantzun. Irudiak nahiago ditut, zenbakia baino, beraz, irudiarena. Letretakoa garenok hori ez da. Bale, hauxe da irudia. Noski, nahita dago pentsatu egina entzuleak ez dezan ikusi. Bale. Eta nahiko nukezuk ahots goran esplikatzen. Bale, ados, ustut pistak nahiko errazak izanen direla ulertzeko ze irudi den, baina eraikin bat ikusten dugu. Margo bat da, esanen dut margo bat edo. Eta hor, hainbat leiho eta balko ikusten ditugu, eta arropa zintzilikatuta, eman diazun irudia berez, fotokopia edo, zuri beltzean dago, baina badakit ezagutzen dudalako irudia, badakit ze koloretakoak diren jantzi horiek eta zuriak eta gorriak dira. Eta gainean irudiak letra batzuk ditu. Ez dakit zerbait gehiago esan behar dudan utxu edo horrekin aski den. Nik, ohar pare bat eta igual botako ditut badazpada, esanen dugu izenburua ere baduela irudi honek, eta da, Iruindarren etxea, eta, aipatu duzu margo bat dela, eta margo horrek noski egilea ere badu, eta da Sandra Nadal Vital. Kokatuko zuen, esango dugu, ez? Sanferminetakoa da. Bai, aurtengo Sanferminak iragarriko dituen kartela. Iruñeko Sanferminak, ez da inor aserretu. Barkatu. Iruñeko Sanferminak iragartzeko, aukeratutako kartela da. Eta, deskribatu didazu, ederki gainera, baina orain beste galderatxo bat erantziko diot honi, Ane, aipatu dituzun elementu horietaz guztietaz gainera, alegia aipatu duzu eraikina, balkoiak, lehioak, arropak zintzilik, baina zer du irudi honek horretaz aparte? Edo, hobeki izan da, ze gertatzen zaio kartel honetan irudikatzen den eszena honi. Zer duen galdetzen duzu, esanen dut irudiak baduela bere xarma. Xarma duela, bale. Bai, iruindarren artean oso erraz identifikatuko dela, ez? Oso gertuko eszena bat irudikatzen duelako, zintzilikatutako arropa zuriarena, beraz, badu bere grazia ere, baina beste gauzat gehiago dut, uste dut hortik jo nahi duzula. Eta gertatzen zaiona da, ilegala dela. Oso ongi, ze hori da, behar nuen erantzuna hori da. Eta,
Bueno, esango du gainera, ilegala da, bai, legalidaderen aurrean, ez, legearen aurrean, eta gero jau txantxa bezala, baina esan behar dut, ilegala behar luke, ze irudi horretek iradokitzen du arropa gorriak eta zuriak aldi berean garbitzen direla, eta hori, ez da, komeni, hori txantxa hori ere egin dugu bulegoan, baina, bai, asmatu duzu, noski zertaz ari nintzen, kontua da, ilegala dela, benetan, arropak horrela edatzea. Bai, asmatut erraziarri didazulako, eta nik ere pentsatu nuen, ikusi nuenean, eskura eman digutela gaia berriz ere, ze, entzuleagian, pixka bat galduta zaude, ez duzu lertzen zergatik ari garen esaten irudia ilegala dela horrela aingarbi, baina kontua da berriki zintzilikatutako arropari buruz aritu garela podcastean, irigintzarekin lotuta edo irigintza arauekin. Akaso arauekin hori arauak izan ditugu mintzagai, edo beki esan da, arau hausteak, kasu honetan, ez da? Bai, igual zehatzago horrela, eta ezakit hori aipatuko zenuen usue, baina uste dut hemen aitortza egin behar diogula Angel Lerro idazle eta itzultzaileari, ze berak isa sare sozialean idatzitako mezu bati esker konturatu nintzen behintzat ni kontuaz. Kasi kartel irabazlea zen jakin baino lehenago ikusi nuen bere txioa, eta, kriston grazia egin zidan, zera zioen, irabazi duen kartela, edo, kartelak erakusten duen jarduera edo eszena ilegala dela Iruñean, hau da, arropa edatzea ilegala dela. Eta frogak ere erantzi zituen, ordenantzak zehatzmeaz dioena erakutsi zuen, horretan baita jasoa ezin dela arropa edatu, baldin eta arropa horiek kaletik ikus daitezke. Gure aurreko saioa entzun ez baduzue, agian flipatuko duzue, baina bai, horrela da, Horrela da, ze ez balkoietan, ez lehioetan, ez terrazetan, ezin da arroparik edatu, eta horregatik ez ezagun aztu hau aipatuta kasik derrigorrekin behar diogula alako spam gixako bat, autopromozio bat gure azken saioari, irigintza feministari buruz, Hernanin grabatutakoari zehazki. Izan ere, ordu bete luzez egin genuen alako ibilbidea, herrian, eta ibilbide horretan ikusi genituen edatutako arropak, eta orduan Patxi Galarraga arkitektoak hasieratik ohartarazi zigun, hori berez, ezin dela legez egin. Legea urratzea ere bazela, nolabait. Baina, nola edo zergatik ari naiz ni hemen haren hitzak ekarri nahian, hemen ditut, ona ekarri ditut, Patxi Galarragaren hitzak, joan den saiotik erreskatatuta. Bai, gu askotan esaten dugu, irigintzak ez dio kaso egiten etxeko lanei. Lan asko egiten da etxietan, eta ez du kontuan hartzen, inun ez da zera agertzen, esate behin ezagun. Bai, hartzen du kontuan. Esaten du, esegitako erropa ez dala ikusi behar. Ara, bitu, kontuan izan du etxeko lana, hain justu, irutzen zaiena da, hori zatarra dela. Ordenantza estetikotan, eta hor da bere lekua, hor da kokatuta, esaten du. Erropa hori ez ikusi behar, araudiak eskatzen duna da, etxebizitza bat iten danean, esegitoki bat egin behar dela, eta esegitoki horrek bere lanetako bat izango dela, erropa eskutatzia, hori da bere funtzioa. Patxi Hernaniko kasua zari zen, baina jakin badakigu ordenantza hori guzti zabaldua dagoela hemenka, eta Iruñan ere bai, ez dakit orokorrean kasuan dirik egiten zaion, baina berez horrela dago zehaztua, hortaz arropa edatzea, Sanferminetako kartelak islatzen duen ekintza hori, ilegala da, baita arropa zuriak eta gorriak badira ere, Eta ez alda dena dela alako ilegalidade edo arau hauste polita, ez da? Alako kolas moduko bat osatzen dute arropek azken finean kaletan, eta badakit importanteena ez dela estetika, baina polita ere bada, gainera. Bai, gu araua haustearen oso alde, eta gainera hirian bizitzak daudela erakusten dute olako irudiek, ez, edo arropa zintzilik ikusteak, eta nahi bada hiriak bizitzeko direla ere aldarrikatzen du. Eta behitu, jendeak kartel horri botoa eman badio, izanen da maite dugula, arropa zintzilikatuta ikustea, Bai, eta lasai txiko dugu kontu hau gaurkoan, baina utziko didazu azken galdera bat egiten, zuri, berriz? Ados, bota, azertain oraingoan. Sanferminetako arropekin zenbatean behin jartzen duzu garbigailua? Uste dut, honi erantzun baino, hobe dugula musika jartzea.
gutxi daukaguno, ibiltzen gara beldur gabe. Esanen nuke, amaieratik astea dugula gaur helburu, edo horretarako gogoa dugula, bai behintzat esan dezakegula. Bai, izan ere Izaki Gardenak taldearen amaieratik hasi kantua ari gara aditzen, goxo-goxo, eta asko gustatzen zaigu abestia, baina egia esan hemen kasik deus ez da kasualitatez gertatzen, eta abestia ere ez dugu ausaz aukeratu, Eta oraingo honetan gaur ane zerk desegiten du kasualitatea, argitu iguzu arren. Ba, liburu bat dugu motiboa, hain zuzen, eta hori gertarazi duena Naia Torrealdai Mandaluniz. Izan ere, Naia Torrealdai Mandalunizek azken urteetan Euskal Herriko mugimendu feministan gertatu diren eztabaida eta talka nagusietako batzuk mahai gainean jarri ditu berriki liburu batean. Urteetan bilgune feministan egindako ibilbideak emandako begirada kolektibo eta kokatutik egindu ariketa, hausnartzera, eztabaidatzera eta korapioak askatzera gonbidatzeko ingurua. Eta horren emaitza da, amaieratik hasi Euskal Feminismoa aldaketarako paradigma izeneko lana. Esanen dugu Txalapartak eta Iratzar Fundazioak elkarrekin plazaratzen duten iparorratza bildumaren barruan dela, liburua, bertan ikusi duela argia, eta, bildumako 10. da, por cierto. Eta beste por cierto bat, por cierto, gurekin dugu Naia Torrealdai Mandaluniz, jakina. Naia, ongi etorri Berria FMera. Eskerrik asko. Ongi etorri Naia, eta hasteko akaso galderak agerikoa lirudike, baina zergatik sentitu zenuen alako atzera begirako ariketa bat egiteko premia hori, zebeitu nik adibidez, irudi batekin lotu dut hau, esanen diazuia alako xea izan daitekeen edo ez. Baina lotu dut estena batekin non jauzi bat egin baino lehen, ez, alako salto bat egin baino lehen, salto hori nahi bezaina handia izan dadin, nolabait atzera, karreria pixka bat hartzera egiten deneko, ez, pauso hori, ez, abiada hartzeko atzera egin, ondotik salto aurreraka egiteko. Estena hori dut buruan, eta ez dakit zure ariketak baduen horren zantzurik, ez, aurrera egiteko atzera xeago, jo beharrarena. Bai, guztaiat, igual nire azala izan beharko luke horrelako piztinako salto baten zera irudi bat, baina esango neke baietz, ez? Aukera hau eukine banean, liburu haue idazteko aukera, bai sentindu denean horrelako ingurura begiratze bat, eta, zeintzu dira gaiak, ez? Eta momentu batean ikusine bazen nire inguruan bilguneko nire kideak, baina, beste alor batzuetan utopietara begira, ez? Ipar hori bilatzen edo berrikusten, eta momentu horretan pentsatu neban, azkenengo urteetan egon gara horrelako zurrunbillo, presaka, urgentzia, kolapsismoa, ez? COVID-a, guzti hau. Eta derrepente esaten neban, igual begiratu behar dugu zelan heldu garen, unarte, presaka, arnazestuka, eta arnaz apur bat hartu eta ikusi norantza nahi dugun joan, edo behintzat nik ariketa horren beharra neukon, eta aukera hau neukoloz esan eban guazen zerbait idaztera, tamen gauz. Eta zuk gainera Naia zurrunbilo horren erdian eztabaidaren apologia ere egin duzu liburu honetan. Asko gustatu zait esan duzun honako hau, zauriak edo minak jaurtigai moduan erabili beharrean emozio kolektiboak politizatu eta guztientzako askatzaileak izanen diren proposamenak egiten jarraitu behar dela. Uste duzu mugimendua banatzearen beldurrez edo eztabaida batzuk saiestu egiten direla? Bai, erabat. Eta gertatu ezein jako, eta behar bada berandu egin konturatu gara eztabaida batzuk ezin direla ekiditu eta banaketak eman behar badira emango direla. Eta askotan, leku askotan gertatu izan da, ez? Azkenengo urte horretan. Eta beraz, ez dala bidea, eztabaida legitimo batzuk ez ematea, gure artean minik ez egiteko, finean eztabaida batzuk ez emateak badirelako min batzuk edo min horretan sakontzea, ez? Eta egia esan idatzi nuenean hau beldurra pur bategaz, aitortu behar dizuet idatzen ebala, ez? Azken finean, feminismoak erdigunean jarri dabelako batez be, ez? Askotariko emakumeon esperientziak, emozioak, ez? Eta horren apologia ere egin izan dugu, baina esango nike momentu baten
jaurtigai moduan bihurtu direla, ni sentitzen naiz, eta igaro garela, zuk sentiarazi didazu horrela, eta beraz, ametik betatzen zaitut, ez? Eta horrek blokeo batera eraman gaitula, eta arresi pila bat sortzera, eta horregaitik tabuetaz hitz egin dut, ez? Horrek sortu direlako. Bai, gero sartuko gara liburuan aletzen dituzun tabu hoietako batzuetan, baina eztabaidatzearen kontu honekin lotuta, eztabaidatzeko premia aipatzearekin batera, ohartarazi duzu teoria abstraktuetan galtzeak ez diela borrokei aurrera egiten laguntzen, batzuetan eztabaidetan galdu ere egiten garelako, beraz, oreka bilatzea litzateke gakoa? Bai, eta horre apur bat ez marxismora juna, oso marxismo 1.0, nik esaten dudana, ez? Dala, gure realitatearen inguruko analisi bat egiteko behar dugu teoria abstraktuak, behar dugu teorizatzea, hori horrela da, ez? Baina horrelako betik gorako eta goitik berako ariketa bat egin behar dugula etengabe. Hau da, analizatzen dugu materiala den eta gure inguruan dagoen horri, eta materiala ez, ulertute Julek eta Lorek ez, azkenen urteetan erdigunean jarri dozkoen materialismo horren inguren, baina abstraktu horretara joaten garenean gauza batzuk analizatzeko eta ulertzeko gero barriro lurreratu behar dugu, ez? Eta uste dut azken finean abstrakzioan geratzea eta teoria soilean geratzeak ez digula inori laguntzen. Aldatu nahi duguna badelako errealitatea, ez? Eta guzti hori ikasten dugun hori eta ikusten dugun hori gero ekarri behar dugu gure lekuetara eta nire kasuan asko aipatzen dut Euskal Herriko errealitatera, Euskal Herrian ematen diren gatazketara eta hortik aldaketak gauzatzera. Bestela, abstraktuan eta teorian dagoenak namaten gaitu pentsatzera Wisconsinen gertatzen diren gatazkak eta Bilbon edo Maiabian gertatzen direnak igualak direla, ez? Eta ez da horrela. Bai, honetan euskal feminismoaz ari gara, ez da alaxe dago, adierazia baita izenburuan ere. Alden einain honen gara harakatzen, liburuan jorratu dituzun, 11 gai horietan, baina, beitu, horietako bat erreparatuko diogu orain, ze horriotan jasoa dugu naia gaur egun zuk daukazun, susmo bat, edo behintzat iritzi bat, ez? Eta zera da, intersekzionalitate terminoa, ez ote den nahiko igatua honezkero. Zergatik uste duzu hori? Igatua dagoela edo igatzen ari dela behintzat? Bada nik sentidu izan dodana, baina, nik esango neke badala konpartitua ere, intersekzionalitateaz hainbat kasutan. Esango nek alde batetik badagoela instituzioen kaptazio bat, eta horren alegina, eta hor ikusi den gezelan intersekzionalitatea erabiltzen den anistasunaren sinonimo bezala. Adibidez, goazen mai intersekzional bat osatzera. Hau da, emakume batz bat, horretaz profilak biltzeko, profil askotarikoak biltzeko edo asmo horrekin behintzat. Hori da, ez? Hori da, instituzionalizatu den termino hori zentzu horretan. Baina mugimendu feministan behintzan eta herri mugimenduetan ere gertatu izan jakune da intersekzionalitatea bilakatu jakula ia dogma bat eta dogma bat txartu ulertua, ez? Intersekzionalitatea ez horren beste tresna bat moduan, hau da kokaleku batean ikusteko ze intersekziok gure gain edo guk eragiten dugu zen zapalkuntzak identifikatzeko, baizik eta nor dagoen bestea baino zapalduago zerrenda moduko bat egiteko eta horren arabera gure ideiek gehiago edo gutxiago balio dute. Zapaldumetroa aipatzen zenuen, okeraz banaiz alakoren batean ez da hortaz ari gara. Bai, hori da, zapaldumetroaz hitz egiten do, zentzu horretan, ez? Eta nik uste hori badala intersekzionalitatea, eramatea estremo oso limite batera eta ulertzea badela horrelako teoria absoluto bat, zeinetan, gorputz batzuek, zapalkuntza batzuk gauzatzen dituztelako momentu batzuetan, beste zapalkuntza batzuek, baina gutxiago balio dabiela. Eta horrek ez gaitu eramaten inora blokeo absolutora, eta horrek eramaten gaitu ere lehen aipatzen gendun sentimentuen
jaurtigailu horretara. Jo dezagun orain naia liburuaren kontrako azalera, entzuleari izanen diogu guk noski eskutan dugu liburu hau, eta haiek badute eskuratzea, oraindik ez badute eskuetan noski, eta liburuaren kontrako azalean, honela diozu ez, honela dio testuak. Iberdrolak bere dorre amorez argiztatu zuen martxoak 8 ura mugarri izan zen euskal feminismoan. Mugimendu feministaren agortzea bera ikusi zuten askok ekintza hartan. Eta entzulari beste pista bat ere emanen diogu, izan ere zehazki 24. orrialdean dator gerratuta kontralzaldean aurreratzen zaigun azalpen hori, ezta? Eta hori ere pasartetxo bat irakurriko dugu orain ahots goran, honela baitio testuak. Batzuen iritziz, Iberdrolak bere marfilezko dorrea amorez argiztatu zueneko martxoak 8 ura izan zen feminismoaren muga eraldatzailea. Askok hor ikusi zuten mugimendu feministaren eta oro har feminismoaren agortzea. Hauxe da logika. Arantxa Tapiak emakume enpresariak goraipatzen dituenean, feminismoak galdu egiten du. Beste adibide bat. Polizia indarkeria birproduzitzen den bitartean, ertzaintzaren beltzen buruzagia emakume izatea eta berak berdintasunaren inguruko diskursoak egitea, feminismoaren eraginkortasun gutxitasunaren sintoma nabarmena da. Nondik datoz kritika hoiek? Alaxe dio liburuak hitzez hitz, eta galdera horri orain zer horrek erantzutean nahi nizuk eskatu nahia, funtsean diozulako liberal eta burges izatea egotzi zaiolako feminismoari azken urteotan, sarri ezkerretik egin dela, iruzkin hori, zer uste duzu erakusten dutela kritika horiek eta hain justu, nondik datoz kritika horiek? Esango neke historikoki eskerrean emondan kritika bat dela, ez? Feminismoak klasea banatzen du paradigma hori, edo, saldi hori, ez dakit paradigma bat baden. Bai, klasikoa izan da, eta bere momentuak izan ditu, eta repunteak izaten ditu, ez? Ziklikoa, adibidez, ez gara bakarrak, ez gauze aislatutak, eta badauz beste eskerreko iraultza batzuk, zeinik, ez? Oso begin honiz ikusten dodazenak, baina eztabaida hauek jarraitzen dutenak izaten adibidez Kuban, ez? Karo, zer gertatzen da? Esango nebala, leku bakoitzean datorrela kritika hori behar ezberdinetatik edo esperientzia ezberdinetatik. Gurean ikusteot badela esker mugimenduetan, bai esker independentismoan, zein iguale, Espainiako eskerrean ere bai, batzuetan etor dela privilegioak ez utzi nahi izan horren gogotik edo beldurretik, ez? Feminismoa dator eta gu hemetik kentzera dator, hau da gizonok kentzera dator, beraz guazen haua atakatzera, baina, eskerreko Espainiar eskerrean ere ikusi dugu berdin egiten dela nazionalismoarekin. Hau da, nazionalismoak edo independentismoak hemen espainol guztien eskerra banatzen du. Logika bardina da, ez? Osea, zure ideologia nondik kokatzen den. Baina, bai esango neke Euskal Herriko eskerrean gertatu izan den zerbait dela, feminismoa bera ez ulertu nahi izatea. Ez, eta asumitzea feminismoak ez dituela korronteak, sozialismoak dituen edo marxismoak dituen moduan, eta asumitzea feminismo liberala dela feminista guztion feminismoa. Hanik liburuan momentu batean hori zente dut, baina inkluso hau problematizatzen dut, maigainan jarriz, Euskal Herrian ez dagoela ez da feminismo liberal bat, ez? Arantza Tapiaren zera adibide hori da EAJaren oportunismo basati baten atzean dagoena, hau da, boskak zelan lotzen ditu momentu batean ikusten du, ez? Feminismoaren balore batzuk hegemonikoak egin direla eta beraz ezin diola horri izkin egin. Hori EAJaren, ez, praktika politikoan edo proiektu politikoan sartzen da. Eta hori ez da PNV bera feminismo liberaltzat hartzea, ez? Orduan gauzak nahazten dira askotan. Eta nik horren aurrean esaten dodanara, guazen ikusten eta guazen ulertzera feminismoak ze korronte izan ditun eta batez ere gurean zei bilbide izan ditun eta guazen hori aintzat hartzera guk ere feminismotik, beste feminismo batzuen aurrean gure ideologia hori edo proiektu hori gailentzeko, ez? Eta usten dut hor dagoela, aitortza falta, ez? Feminismoarekiko.
Bai, instituzioen oportunismoa aipatuta, ezin daukatu, ez da azken urteetan, laugarren olatu gisa ezagutzen denarekin asko zabaldu direla diskurtso feministak, horrek dakartzen aukera eta abantaiekin, baina baita arriskuekin ere, eta, agian ez aldagerikoa feminista gisara sailkatutako askotariko diskurtsoak hemen kazabaltzeak despolitizatzeko arriskua ekardezakela berarekin. Eta hala bada horrekin zer egin, naia? Niretzako ez da horren beste feminismoa despolitizatzen dela, kontrakoa, feminismoak lortzen deu politizazio maila altuago bat. Hor gertatzen dena da, instituzioek zelako boterea daukaten, paradigma, eureri interesatzen jaki esamne praktika eta proiektu batzuk usteko, ez? Eta oztopatzeko eta horren aurrean jartzeko, ez? Claro, ikusi beharko genke, soek langile mugimenduarekin zer egiten daben, ez? Eta niretzako hori ez da eskerreko partiduek Espainia mailan despolitizatzen dabiela marxismoa edo sozialismo ez da gutxiago ere, sozialismoak eta marxismoak dekoie kriston potentzialidad eta kriston gaitasun politizatzailea klasean, ez? Eta uste dut logika berbera dela, ez dugu ulertzen instituzio batzuek aldabiela, paradigma oso bat politizatzu, baizik eta boterearen bidez, ez? Boterearen kokapene horretan eta eurek dekoien gaitasun horrekin lortzen dabiela proiektu batzuk ustea edo euren alorrera eramatea, baina erabat diskursiboa da, beraien praktika. Beren mesaderako erabiltzen dituzte. Hori da, baina oso narratiboan kokatuta, oso diskursiboan, gero benetan materialera zoazenean eta gero benetako aldaketak proposatzen direnean ez da partekatzen, ez? Eta hori ikusi ahal izan da greba orokor feministan. Ez, benetan feminismoak planteatutako neurriak maigainan jarri izan direnean, guk hemen ikusi dugune bai Euskal Gobernua eta bai Nafar Gobernuaren aldetik izan da, erabat kontrakoa, ez? Hau da, jarri direla, kriston horma handi bategaz, esanez, pues bueno, que así no, chicas, básicamente, ez? Eztabaidarako deia egin duzula esan dugu, eta horretarako amu gisa edo mugimenduaren barruan sortu diren zenbait korapilo izendatu dituzu liburuan, feminismoarekin eta mugimendu feministarekin lotutako zenbait tabu mahai gaineratu dituzu, hasi gara batzuk aletzen, eta horietako beste bat zera da. Azkeneko hamarkadan klaseen arteko borroka, beste borroka batzuekiko kontraiarri dela, besteak beste feminista, baina baita arrazakiraren aurkakoa edo LGTBI borroka ere, edo orokorrean identitariotzat hartu ohi direnak. Alegia, marxismoa eta feminismoa kontraiarri dira, batera ezinak eta elkar baztertzaileak balira bezala, baina zuk planteatzen duzuna da bi tradizioien arteko lotura historiko eta garaikideak ugaria direla, beraz, nola uztartzen dira bi borroka horiek, edo gure genealogiari begiratuta, hemen zehar eman izan dute, ze ekarpen izan diote elkarri? Bai, niretzako, euskal feminismoa niretzako hortik dator, hortik jotzen da, eta nik denbora osan liburu hau idazterakoan begirada horretatik egin dut, ez dut dala nire praktika ulertzen, edo, nire analizatzeko gaitasuna ez dut ulertzen, ez bado da zen eukitzen, behintzat, ardatz horrek kontuan, ez? Eta apur bat lotuta lehen esatean gendun horrekin, ez? Esango neke momentu batzutan interes batzuei erantzuten kontra jarri direla borroka horrek, planteamentu horrek, proiektu horrek, baina berez,
benetako borroka bat planteatzen duzun momentuan hau da, osea, ze aldaketa egingo ditugu 5 urtera 10, 15era, zein da gure helmuga 30, zein da gure trantsizio hori, ez? Porque iparrak markatzea importantea da, baina behar errezagoa da, ez? Gure mundu ideale hori planteatzen da. Badeko guzelako esperientziak bai, osea ikusteko, bueno, zein bide hartu aldo guzen, zeintzuk ez, baina egia da gero feminismoarekin gertatu jakuna da oso diskurtsibora egun dela denpora osoan, ez? Eta mugimendu feministan bai askotan gertatu izan da, emoten da bela balore multzo baten zera proposamen bat dela, eta hori bai bada, osea balore batzuk transmititzen duelako, baina badela sistema oso bat aldatzeko proposamen bat ere bai, ez? Eta uste dut horretan intziditu behar dugula. Eta euskal feminismoak hortik jo behar da bela, ez? Eta euskal feminismoa badela borroka planteatzen da ben paradigma bat. Eta uste dut hori oso argi eukin behar dugula. Jakinda badauzela beste feminismo batzuek hori ez da biela plantietan, ez? Eta hori bai borrokatu beharko dugu momentu baten edo beste baten. Eta feminismoak klase borroka planteatzen duela diozu, eta hori ulertzeko lagungarria izan daiteke feminismo materialistak emakume kategoriaren inguruan egiten duen irakurketa. Liburuan jorratzen duzun gai bat da, eta justu hemen Berria FM-en honi buruz mintzatu ginen Uma Aulazia politologoarekin, Euskal Herriko greba feministak liburuaren harira. Agian ongi iruditzen bazaizu honi buruz Ulaziak eman zizkigun azalpen batzuk adituko ditugu jarraian. Agian uste dut hobeto ulertzen dela idealismoarekin zuzenean alderatuta. Marko idealista erreproduzitzen denean edo esango da emakumeak eta gizonak jaio egiten direla eta emakumek berezko duten hori edo jaietzaz duten hori kulturalki badagoela debaluatuta. Kontrara materialismotik esango da ez dagoela ezberdintasun naturalik edo jaiotzazko ezberdintasunik, kontrara ezberdintasunak sortu egiten direla eta ezberdintasun hauek sortu behar direla inzuzen ere emakumeen zapalkuntza mantentzeko. Eta natura hori erabiltzen dute zaintza lanak inposatzeko, erabiltzen dute gatazkarako sarbidea ukatzeko berez bakezaleak edo berez onak birela esanez, ez dakit erabiltzen dute naturazko ahulezia edo violentzia edo autodefentsarako gaitasuna ukatzeko, orduan materialismoak hori du, eta nire ustetan hori du interesgarria. Ez duela blokeatzen emakumei berez naturaren izenan inposatu nahi zaien ezer, ez da. Eta zentzu horretan, eta klase sozial garen enean, aldarrikatzen daena bada, klase sozialen artean berdintasun posiblerik ez dela, baizik eta desagertu behar direla hortzi mugatzat edo izanik. Helburua beraz, ez da emakume kategoria betikotzea, desagortzea baizik, desagerraraztea baizik. Bai, ez? Nik uste dut batzutan, heltzen garela eztabaidetan eta hori esaten eba, no? Eztabaida horren abstraktuak egiten ditugu eta eraikia, no seke. Osea, feminismoaren oinarria azten jakula eta feminismoaren oinarria eta bai feminismo erradikal batena ere, osea, gaur egun ez badu ematen ere, da generoaren abolizioa. Ez, emakume kategoriaren abolizioa bere horretan. Eta hemen bai igual bilguneko zera hori hartuz, emakumea kategoria politiko moduan ulertzen dut, eta niko horretan berrezten naz, osea, erabilgarria egiten jakula egun eraikia dagoen eta oso betikotua dagoen eta oso normalizatua dagoen kategoria bat delako, eta beraz, ez, zapalkuntza oso espezifiko batzuk bizitzen dugu zelako, baina eraikia den horretan politikoa da eta deseraiki alda eta abolitu alda, ez? Uste dut bai, Umarekin evidentemente oso ados, zentzu horretan. Liburua aletzen alden enean eta nahi dugun enean, noski zenbokadutxoak ari gara ematen, noski ez dena iresten, baina beste kontu hau ere nahi genuke kontatu ze. Liburua horri iztatu ala, horri pasaka aritu ala, hainbatetan errepikatzen den aditz baten inguruan gogoeta nahiko genuke, aditz hori zapaldu litzateke, esaterako bai, eta gartzen zaigu esplikatzeko emateko askotariko zapalkuntzei buruzko aipamenak, baina baita haien ifrentzua erakusteko ere. Honekin lotuta oso interesgarria iruditu zaigun nahia plantatzen duzun hausnarketa bat Euskaldunon kasuan, esaterako, eskubideak ematen dizkigun identitatea dela zapaltzen gaituen identitate berbera.
alegia Espainiar eta Frantziar nazionalitateak, ez da ematen dizkigu horiek. Eta Floren hau izen ideia bat ere ekarri diguzu liburuan jasota gainera, dio entitate kolonialisten parte izan garela, baina imperialismoaren albokalte ere bai. Beste mugimendu batzuetara aplikatu daiteken gogoeta bat den arren, mugimendu feministaren kasuan zure ustez naia nola erantzun beharko luke zapaltzaile eta zapaldu identitate dual hori aintzat hartuta? Bueno, niretzako pasarte hau azkenen urteetan izan da eukindodan trauma handienetako bat, bere momentuan, eta hoia pertsonalki, nire kokaletukutik esate dut, uste dut, ez nebala jakin, zelan erantzun etorri izan como hildo mugimendu anitz horreri, gero bai gu bai jausten gara trampa izugarri batzuetan, zeinen eta ni liburu baten nau defendatzen feminismoak deko zela ez dakizemako ronte eta mesedez aitortza hori egiteko, eta guk ikusten dugu mugimendu dekoloniala edo antiarrazista bloke monolitiko bat izango balitz moduan, eta hori ez da holan, ez? Eta uste dut momentu baten mugimendu feministan apur bat gauza ezberdinak lotuz gure gutasuna mantentzeko behar hori, gure artean zaintzeko behar hori edo zaintzaren izenean depende gauza batzuk ez esateko zera horretatik, utzi dogula eztabaidatzeari eta utzi doguzela hainbat pentsamentu gailentzea, ez? Eta niretzako oso zaila izan zen, ez? Bizitzea, nire kide feminista migratu batzuk, ez? Zapaltzaile edo niri privilegio batzu eso hartarazten eustien bitartean, zelan, ez? Badibidez, euskararen kontrako proposamenak egiten bidezen, edo ideologia planteatzen ebien, edo, DNI-aren guzti hori, ez? Eta, karo, hor kokaleku bat bilatzea ez da bape erraza, ez? Eta oso arduratik egin behar dugula. Azken finean, bagara Europako zuriak, eta hori ezin da ukatu, eta ezin da ekidin, baina hor bai ikasi behar dugu bidea momentu batzuetan konpartitua izan behar den momentuetan gure privilegio horrek zelan kokatzen diren eta hoiei zelan aurre egingo diegun eta niri hor beti ez, guzteteat, guke gure gizonei zeskatzen diegu, no? Eta batzutan larri pitzen naz, porque oso gatz, no? Baina ez, beste batzutan esateot, bada aukera. Aliatu figura horretara heltzeko, ez? Baina beste batzuetan ere jartzea eztabaidan, guk badeko guzela ideologia batzuk eta pentsamendu batzuk eta hemen, euskal feminismoak ere defendatzen duela euskal kulturalen hegemonia, ez? Eta horretatik ere, horre praktika politikoa egin behar dugula, edo adibidez, niretzako beste trauma izugarri bat izan zen, greba orokor feministan, kide arrazalizatu batzuek planteatzen ebiela, eurek ez zirela langile klasea ez utelako lan egiten. Eta, klaro, feminismotik planteatzen dugune bada, lana badela enplegua ez den hori, ez? Eta, guzti hori eta eztabaidatzea, eta hortik, ez? Minetatik baino, ardura horretatik heltzea bai iruditzea asko importantea, behar dugulako eztabaidak eta behar dugulako hitz egitea marxismoaz, behar dugulako hitz egitea antiarrazakeriaz, eta zelan elkar lortzen dugun guzti hori, proiektu askatzaile bat egiteko. Honekin guztiarekin alegia zapaldu eta batzuetan zapaltzaile izatearen zera, honekin du ikustekoa erru paralizatzailea terminoak akaso nahiaz, erreparatu diogu liburuan, atentzioa eman digu, azpimarratu ere egin dugu, erru paralizatzailea. Zer da, zehazki, akaso argitu iguzu, eta zenbateraino izan dakioke baita mugimendu feministari, traba edo zama bat, ezta? Bai, esaten eban hildo horretatik ez, erru hori sentitzea zapaltzaile izate horretatik, paralizatzen zaitu edo uzten dizu horrelako zera baten, hemen geratuko naz, privilegiatu bat naz, zapaltzailea naz, eta beraz ez zapaltzeko ez naz mugituko. Ez, eta horrek behintzate gutako batzuei eraman gaituena da, dekolonitatean emoten diren eztabaida ezberdinen inguruan bebai, kide batzuk
abandonatzea, komilla artean, ez? Eta niri behintzat hori gero aurpegiratu didate, arrazoi guztiarekin, no? Osea, zure erru kolonizatzaile horrek ezin zaitu bakarri paralizatu eta ardura hori hor utzi, baizik eta posizioak hartu behar dituzu, ez? Eta hor barriro noa, ez? Guk zer eskatzen diegu ezkerreko gizonei, euskal feminismoa ez da PSOE-ren partido feministaren berdina, mesedez posizionatu, ez? Eta posizionatu gure alde. Ulertzen doztazu, ez? Apur bat, ez dala kulpa horretatik egon behar eta denpora osoan gu flagelatzen, baizik eta erru horretatik edo ardura horretatik zer egingo dugu, eta zer egingo dugu konpontzeko. Bestela gertaliteke bada ezpada ez dut deus eginen, ez? Edo bada ezpada, agerian nire privilegio kasu hortan agerian ustearen beldur, edo bada ezpada gelditu, eta gainera kaso batzuek eginen genuke erru horrek bultzatuta gelditzeko ariketa, eta beste batzuk berriz, beste askotarako konplejorik ez dute bat ere, ez? Orduan, behintzat hori ere argi izanik. Amaieratik hasi zekin diogu elkarrizketari, orain amaierarekin nahi genuke amaitu, nolabait. Leila Kaleden aipu batek irekitzen du liburuko azken kapituloa, honela dio, itxaropenik ez balego ez ginateke borrokan ibiliko. Angela Davisek itxaropena disiplina bat dela aldarrikatu zuen iaz Bartzelonan emandako hitzaldi batean, eta ideia berantzun izan diogu Jule Goikoetxeari ere, besteak beste. Beraz, egungo olatu erreakzionarioaren aurrean, ultraeskuinaren mehatxua gainean dugun honetan, inoiz baino beharrezkoa da amaieratik hasi eta kolektiboki etorkizun desiragarriak irudikatzea. Baiera bat. Eta itxaropenaren mantra hori nik uste dut inoiz baino beharrezkoa da, finean ematen da belako irabazi da biela, eta ez da egia, ez? Baina dago horrelako diskurso edo ez dakit zelan esan kolapsismo eta ja dana pikutara goazela eta gero eta txarrago gaudela eta beraz zertarako borrokatu, ez? Eta uste dut hori badela ja etxaiari ematea garaipena gaurkotik, ez? Eta uste dut jente asko badagoela lan egiteko gagaz, borrokan jarraitzeko gogoagaz, eta horri heldu behar deutzagula, ez? Eta amaieratik hasi ez da bakarrik, ez? Gure amaierako proiektu horretatik guazen oindikastera horrantza bidean, baizik eta, amaiera batzuk ematen dira, eta, igual, duelo momentu bat pasatu beharko dugu, baina ematen digu, bai beste hasiera bat, eta guazen hasiera horretatik eraikitzera ere, bai, ez? Eta hori da niretzako itxaropena. Honekin geratuko gara, balio dezala liburu honek abia puntu moduan ere eztabaidatzeko, gogoetak egiteko eta borrokarako pizgarri moduan. Nahi Atorraldai Mandaluniz, amaieratik hasi, euskal feminismoa aldaketarako paradigma liburuaren egilea, mila esker gurekin izateagatik eta nahi duzune arte. Zuei, eta nahi dozunean, bai, hemen hau. Eskerrik asko naia bai, hasieran aipatzen genuen balizko arnas estu horretan, arnasa emategatik, baita solasaldi honen bitartez ere, espero dugu hasieran aipatu dituzun beldurroiek, hasieran zenituen hoiek, arinduko zitzaizkizula, apurka, eta hoxe, mila esker. Eta entzule, zuri ere mila esker, gurekin izategatik beste behin, eta hemendik bi astera, elkartuko gara berriz. Ongi izan denok, besarkada bana. Aio. Agur.